hau jokatuko dute. Jarraian eskeniko dizuegun partida, eta partida horretan gertatzen dena hobeto ulertzeko, hemen dugu gurekin Mikel Aierbe. Mikel, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Hobeto xo, ezta? Animoso behintzat bai. Bai, gauza behintzat aurreak hasiek eta uste baino makaltxio, baino bueno. Pazientzi pixkat eta bai, pixkat animauta eta behintzat goguak ine bai, behin gaur bukatzean dana. Gabonetarako bai, martxan jartzeko moduan edo ez duke eperik jarri nahi? Ez dia nahi jarri, nahi bai, baino itzekiat. Naio lasai jun da ondo balimanio, primeran, baino fetxa jartze bade bakik azkeningan. Ez, nik uste ja, hori nahi nik urtia jokatzen bukatu, baino saliek uste diat. Beno, ea. Urte bukaren ez bada, urte azerarako, berrez ere kantxan izateko moduan den gurekide Zarauztarra, eta uste dut gaizki izan dudala, uste dut galan esan dudala eta Imanol esan nahi nuen, kantxan ikusten ari zarete dagoeneko, Gaubeka eta Beldarrain gorriz, eta Urkijo eta Imanol urdinez. Harrigarria egin altzeik, Mikel, Urkia eta Lujan dagoeneko finalean izatea edo espero guen? Bueno, nik uste diat azkenengo partidu arte gainea uste diat lau edo hiru behintzat hiru parejak aukera eukidie finalean zuzenian sartzeko, da azkenian Urkia eta Lujan izan iztut, baina uste diat tanteuan gauza izan dekela. Harritu ez, nik uste diat hor oso mailantzeko bikotia da bela, eta azkenian esan dira, tantuan gauza izan den, baina guen hemen aurrian dazkaun bikote hauek lasai finalian hoti ez txakaten. Bai, ikusten da bikote asko ez jarri ezkero, maila politiko txapelketan lortzen dela. Palak une honetan duen arazoetako bat hori da zuzen ere, ez dagoela. Pareja asko egiterik mailari eutsi nahi baldin bazaio. Bai hori, hor bost bat bikote inezkeo maila oso parekatzu egiten dek. Polita izango ban, noski, sortzi eukitzia, baina bueno, gaur egun zioken maila haudek eta geho goikuak asko jolasten die eta ez tek erreza, bikote gehiago sartzia enpresantzakore. Eta gero kontutan hartu behar dugu nolabait kuadroa, pala kuadroa oso laburra dela, oso motza eta programazioei, jaialdiei eusteko dena txapelketako partidua ere zindu izan, eta beraz ez dago ikusi duguna baino askoz gehiago, egia esan. Bai hori, azkenian hemen zebezik figura danak eta esatean bezala dana jokuan ziok hemen. Bueno, Mikel, Gaubeka eta Beldarrain, Urkijo eta Imanol. Niri iruditzen zait, Beldarrain tartean denean, beti pixkat beraren arabera izaten direla partidak. Berak bere joko honen erakusten badu, sakearekin asmatzen badu eta bere eskuin horrekin mine egiten badu, gorriek Gaubeka aurrean dela aukerak badituztela 45 iristeko, baina nolabait irregularrena da Julen, ez da? Bai, dudi gabe. Jotzaliarek asko ateratzen dik, eta gero ikusi berdiu Estebanekin jokatzen nahi dekela, eta Julenek ondo ateratzen badik eta min pixka egiten badik, gero sake hueltan Gaubekak min asko ingo dik. Baina etzekia, beste aldian Imanol ziok joku handiakin da nahi honek errespeta handia emateziak. Eskerra dek eta gero bai nik esate diat, bai fusto edo bai Gaubekan aurka jokatzeko atzela itxarrena dek, zeba pelota frontizitik oso urruti erabiltzeko nek. Eta beti pelota goitikan, da asko astintzen dik, eta Gaubekan ikuste dira gaur jokuan sartzeko ere, Julenek agindu merkoik. Bestela Imanolek atzerik agintze baik, Gaubekai buruz gain pasakoik. Eta hortzi, azkenian hortzi, haber zeinek agintzen ken pixkat, beak, tantua beak eramangoik. Hor da Beldarrain, eskuinez handia ematen dio, eta Urkijok orain ere ikusi zer egin duen, kuadro bat atzera egin du, aire hartu ahal izateko.
aurrelarien arteko borroka, tanto honeta honi dagokionez behintzat Urkijoren aldekoa, eta Gaubekari askotan kosta egiten zaio pixkat partidan sartzea. Beno, denoi orokorrean kostatzen zaizue, baina Estebani ere bai. Bai, hori dek, eta home, gero ikusi berdik aurkako bikotiak beti jokuak entzea jungo dekela, logika guztiakin. Baina, bueno, palan aurrengo tantua beti izaten ditu goz zamarrak, eta gero aztenek ematekin la jendia pixkat arrankatzen. Bai, baina askotan ezaten dugun bezala estreinako tantoak edo bigarrenak, berrogei garrenak edo berrogeita bigarrenak adina balio du, eta indartsu asteak beste hainbat abantaila ere badu. 3 eta 2. Lehen da biziko bi tantoak gorri izan dira, arrezkero jokatu diren 3ak urdin, beraz, aurretik dira Urkijo eta Imanol, Bizkaiko bikotea. Beti aipatzen dugu Beldarrain sakatzailea dela, baina beharki moldatzen da Imanol ere. Horde Imanol, arruti barrura, eskerrez hartu behar izan du Gaubekak. Hortxe dago gakoa. Hor kendu behar dio Imanolek. Bai. Esteban Gaubekari, bestela lantxarrak izango dira. Bai, azkenian nik uste dira danak teoria nahiko argizek hau, baina hori frontoian jarri bedek. Baina bai, Esteban jokuan sartze badek, azkenian zaila izango egurdinantzat partidu hau aurre ateatzia. Beraz, berriz ere, Beldarren sakaren jabe. Eta Lasterren erantzun dio Urkijok. Hori ere gainean da. Barrura luze. Eutxi, oso ondo Beldarrain. Ondo. Gainean da, Erne baztertu egingo da. Eskarrez atera du Urkijok. Atzera tola eraman duen Imanolek ederki. Ez da askoz gehiago behar. Berak ere bazekien. Lau eta 3. Eta hortxe azken jokaldia nola bukatu duen Bizkaitarrak. Ondo, Julen. Jokatzeko pelota da. Mikel, bai, polita, oso polita, bai. Zarata pixkat badu eta ibili ere pixkat ibiltzen da. Bai, baina ez tek exageratu bat, eta ez pelota aitzek ikitzekak. Gainera ez dakit, epeldu zakarru duten edo, baina azeratik pelota goxoa ematen du. Goxori baldin badago, jakina 125 gramoko pilota dela ezaztu. Imanol. Barrura ondo, oso ondo. Gaubeka ari dira. Bai. Gorriak ere ari dira Urkijo partidotik ateratzen. Erdia badu horrek. Kanpora oso ondo eskatutakoa. Bai. Oso ondo eskatu dio Julenek Estebani, berak bazekielako pilota kanpora zijoala eta agian aurrelariak zalantza gehiago zuelako, izango zuelako, eta alaxi izan da. Begira, hor, hankak
erabat ondo jarri gabe jo behar izan du Imanolek eta pilota kanpora joan zaio. Eta aipatuta hankak ondo jartzearena, horixe gertatu zaio. Gaubekari, hankak ez zituela. Oso azpitik harrapatzi dit pelota hori. Baina Gorriak oso ondo sartuta ikusten dixia partiduan, Eta bati bat Julen ondo aidek ateatzen, geho eskubize gozatzen aidek, eta guztiak gakotako bat hori izango ekela. Julenek pixat eskubi hori ateatzen badik, asko irazitzak ikote. Urkijo. Atzera. Eta horreztu Beldarrainek Palaren bihotzarekin jo. Hor ez dakit ziur Palaren ze zatirekin jo duen, baina erdi-erdiarekin ez. Kertenaldearekin ez da? Bai, oidek, bekaldeak, kertenaldeakin eman zior. Egira hor. Hau ere, ez da iritsi. Beraz, zeina eta Korriak hobeto xoari ote ziren ematen zuen, baina azkarra egin dituzte irutantu urdinek ere. Hirua parean Gorri. Ez ahaztu gaur irabazten duenak, irabazle den bikoteak, finala jokatuko duela hilaren 19an Urkia eta Lujanen aurka. Imanol. Dartxu, edarra, pelotaka da, eutxi, ondo Julen. Ondo. Imanol. Kampoa. Gaizki jotako izan da eta nik ez dut uste hori nahi zuenik. Nahi dut zanetzuela eskerra hor maikutu nahi, alegia. Zazpieta zei. Gainera hauek eskerrez efektu handia ematen diote pilotakadari eta altu xamarrikutu eskero zabala juten dek. Iez egiten du kontrakantxara. Julen Beldarrain. Beka Imanol. Ondo Julen. Eutxi Julen. Hoxe inberdik hor, pelotaka horietan eutzi behintzat. Mucho. Hor de Imanol berriz ere barruan luze. Gustu baina eraman. Gaubekak. Hor defentsa handia du. Eskaitarrak. Gaubekak. Beldarrain, gorputzera etorri zaio. Neiko indik. Eta orain. Ez, eta iritsiko ez. Baina oso defentsa hona eragutzi dute. Gorriek tantu honetan. Egia zen. Defentsarik onena eskatzen zuen Urkijoren pilotakadak. Zazpina. Bai, partida zira nik honea ikusten nahi gaituk, Bai. Pilotan ari dira. Hori dek. Pilotan ari dira, bai. Imanol. Errebezez. Gaubekak. Hor da Gaubeka. Hor maikutuz. Aire hartzeko aukera kendu nahi zion Urkijori, baina ez du asmatu. Ederra daba. Berriz ere errebotean jartzeko. Hango bidean da. Ondo. Imanol amorratuta pasatu nahi du Gaubeka. Nola edo ala. Ara. Ondo adituk. Bai, oso ondo agiri dira, bai. Hor utxe egin du, egin du Josu Beare baina pelotaka harrakaide jotzen da. Begira, hortxe. Errebez ez badaki, Gaubekako hiriek eramaten, baina eskuinez, eskerrez, aritzea pentsatu du.
8 eta 7. Eira, hau txetu zu errebesez. Ba, nik uste dira errebesez gehiago gozatzen dik eskerrez baino. Hori ere gainean da Imanol. Berriz ere gainean, edarra daba. Bota altu xamarra egin dio, Oso ondo jarri. Zein bat gustatzen zaidan pilotak da hori, Mikel. Bai, errebotea politxa da eta hormabikoan, bueno, bakoitzak bere gustokoa. Baina hor erdian jarritako hori. Bai, leku hortaxe junde jartzea eta asmatu indik. Oso pilotaka da ona da. Eta bote altu xamarra egin dio, eta ez ustean, gero pilotaka da kontrolatzea ez da inerraza, baina oso tantu gona izan da hori. 9-8 eta Sakez Beldarrainen estrainekoa. Partida hasi baino lehen, Mikel izan dago hor aldageletan, beti izaten dizkiate, o izaten dituzue, hobeto esan da pilotariek, konturen batzuk komenigarria dena jakitea. Eta, bueno, ari nintzen Julenekin berriketan. Eta, ez partidu izango da luzea, edo ze tankera ematen diozu eta horrela hitz egiten da, zan diot. Zer, zei bat bai Sakez gaur, ezta? Zu daugazu Sakearekin da, nik uste dut baietz eta bar, eta ezer jokatu gabe, baina horretan aritu gara ez dela erraza, zango, nintzen, zei tanto Sakez ez da ba erraza izango hauen aurka, eta beno saiatuko gara eta horrela, eta bueno, bat lortu du behintzat. Bai, ikusi berde parian ze aurkari dazkaken da Josu bi eskuak oso ondo erabiltzen dixik, eskerre eskubi oso ondo moldatzen dek, eta Imanol geho eskerra dek, eta ez tek erreza ba hoi tantu sartzia dezakez. Horregaitik nioenik. Sei asko, firmatuko ziskin ikuste ja da ziurriko sei. Bai, ez da? Niri ere ala iruditzen zaidek. Dudik ez euki. Ara. Frontizak bota du pilota hori. Efekto pixkat ere bazera eman, baina... Uste ja nahi gabe bota, nahi terzi bota, Ez. Baina frontizian egin du... Gorare bai pixkat, da orduan gora itakuan pixkat zabaltzen junden ikuste diat. Eta gero, bazirudien botea nahiko arraz egingo zuela barruan, baina arrastora joan da, begira. Zenbat zabaldu den pilotaka da. Hortxe, arrastora. Eta ondorioz, partiduko 6. berdinketa, 9. Eta Mikel Aierbek esan digun bezala, azeratik, serio ari dira pilotan, eta beno, 18 tantu jokatu dira, eta 186 pilotaka da jo dituzte. Beraz, 10 bataz besteko pasatxo, eta hori asko da, bai, asko da. Ikusten dek, behaien arpegitan, ja gorrituak eta ja ziekela, esfortzua bere lanak inden. Asko da jokoan finalean izatea, eta denek urtea bukatu nahi, beste txapel bat etxera eraman da, eta horretarako Gaubekak eta Beldarrainek Urkijok eta Imanolek gaurko hau irabazi behar. Mikel, atzelaria izanik, zergetik atzelariak gehiago animatzen du aurrelaria atzelaria baina? Bai, betian izan. Nik ezagutzen dudanetik, bai bintzat? Bai. Jo egile esan, atzelaiak agindu berdik, tantuan, behak zekak tantoko behak ikusten dik, hartu, eskatu, edo, eta nik uste dira, horregatik ja ematen dik behak eraman berdik, behak itzein berdik. Horregala ja, isildu eta atzekoak agindu, o atzekoak kasoin. Baina, beti, amarretik behatzi izango nian nik. Bai, eta lehen. Eta, Mikel, beste gauza bat, atzelaria beti, ez da egite, serio itxura, ardura duela, eta aurrelaria beti artistaxeagoa, edo alaiagoa, o biurriagoa, edo, ez da egit,
Gaiztu hori, bai. Bai, gaiztu edo zentzuriko berenean, baina bai, atzelaria berriz pausatuagoa eta ardura handikoa eta responsabilia. Bai. Tantua pixat eutzin berdikena. Bai. Eta aurrelariak ogaldu. Nik uste dut pilotaria kantxan sartzen denean bere rola hartzen duela, ez? Bere, ni horlako hori esan eta gero esan behar dugu, badaudela atzerariak bitxo ikaragarriak direnak, eta aurrelari serio askoak ere bai. Danetik zio. Danetik. Orain, hori kantxatik kanpora, kantxa barruan. Baina bai, askotan, ez, gaina pale, genutea pelota munduan atzala jabetidek, tantu eutzi eta lana inda, aurreala jade, tantu da bukatu edo arriskatu berdikena edo gero frontizetik eurre peatxe ez orduan arriskua gartzekotan peatxe gartu berdizkie. Baina atzelariok ere hartzen dituzu arrisku galantak. Zakearekin hasteko eta gero gero gustatzen dek, oso ni adibidez guztia zaila, noizian behin eire jokaldi jain edo beti ez tila aurreala jagarrizkatuko, no? Askotan, guztokua dek. Beldarrain. Horrekak eraman baztertu egingo da. Hori da, errekurtso hori. Ikusirik erabat baztertuko zitzaiola. Bi pauzu aurrera egin eta pala puntarekin nola eraman duen pilota Imanolek. Hori bista ondila ukitzia dek. Jakin sartu inberdala da aurreatu. Normalien emango diokena, baino aurrezio jun da bintzat errezo da eraman pelota. Eta gainean, gero egia da, sorte pixkateri izan duela, baina sortea bilatu egin du. Jasunetan, Imanolek. Berea da zakea. Beldarrainena erantzuna. Barruan Imanol berriro ere gainean haure baztertu egingo da, utzi ezkero behintzat labur labur gelditu zaio eta Gaubekak buruarekin izkorrago bezala esaten zion Beldarraine, baina ez dut uste oraingoan Beldarrainen utxe izan denik eguan erresa bote kaskarra egin du, gertatzen dena da Gaubekak ez duela ikusi nolako bote egin duen pilota horrek. Bai. Ez Jule ondo jarrita zitxon, elekuan zitxon, baina bai, askotan horreala jagezti behiratzen da, bentsatzei gatzea bat jalotan, baina eguan horren honetan ez. Beldarraini batzutan kostatzen zaio beste batzuei bezala pilota horietan jartzea, pilota horietara jartzea, baina horrengoan ez, horrengoan bote oso kaskarra egin du pilota horrek. Ondo. Bai Gaubeka ere. Lantxarrak, Beldarrainentzat. Bai, hor paetaldian jartze bai, pelota, bai Esteban da, bai Julenek, hortxe ikutzeskile, arazo handinak. Naiz da ondo moldatu, bai Esteban derrebez ez da, bai Julene eskerrez, baina behaien zulua hortxe ziok. Daiko ondo bota dio golpea hor, baina pilota gora joan da, beraz, 13 eta 10. Estraineko alde, zirukanturen alde, urdinen alde. Barruan da. Josu Urkijo. Hau usteko bea da, erne. Hor, bazuen tokia, ezker hor maikutu eta pilota zabaltzeko. Zabalarazteko. Urkijo, kantuari eutxiz orain. Ondo. Haure tantu ederra. Gaubekak eraman. Neiko mucho Josu. Hau ez da ederra. Goigoitik zetorkiolako. Imanoli baina. Ezkerreta berriz. Bizirik da orain ditantoa. Ederra. Hori bai pilotaka da. Mucho Julen. Erke Julen. Ietxi Urkijok. Eraman. Beldarrainek. Eman ingo zioen. Txapa gaineraino behintzat bai.
Hori ere bai. Eta azkenean, ies egin dio palak. Egarra tantu da. Josuri. Ondo Julen, oso ondo, Bai. Lan asko eukidik eta oso ondo ateaik. 28 pilotakada izan ditu azken tantu honek, eta uste dut guztietan agintari izan direla azkenean tantoa lortu ez dutenak. Eta hor, azotan palak ies egiten du aurreko pilotakada ez delako santua egin. Dator, pilota dator, oker. Okerra. Bueno, batzuetan defentsan aritzeak bere fruitua ematen du. Maika eta mairu hortzi dituzue, eginak eta galduak. Hauek aurrelarien arteko datuak, lau egin eta bat galdu. Hauekak 3 egin eta 2 galdu. Urkijok eta atzelarien artean egin 2 galdu 5 beldarrainek. Lau egin eta 3 galdu Bilboko atzelariak. Ez dakit, Josu Urkijo pala apurtu duen edo zer gertatu zaio, edo aldatu egin duen edo besterik gabe ez zera eman dio. Erretxina eman dio eta orda berriro ere. Beldarrai. Ondo. Eta hori, zortearen laguntzarekin. Baina ondo aide Josu, Bai. Oso ondo aidek. Bai, Josu. Hiru egin eta 2 galdu, baina hau ere egindakoen artean sartu behar da, beraz 4 jarriko dizkiogu. Ies egindakoak ere balio duelako, hortzi duzue. Eta orokorrean egin desente gehiago galdu baino eta gainera pelota txarrak eraman eta tanto partiduen azkar sartu eta oso pelotari jadek eta ezker eskubi oso ondo ematezio. Gainean da ezkerrez Estebane barrura. Hori zega ezkerrak, edo betire ezkerra zarte zidanak. Bai, indarra handirik eman gabe, baina jarrita pilota. Bai, oso ondo jarrita, Hor Mari begiratzen dio beldarrainek esan ez bezala ez aizondo portatu nirekin. Baina 15 eta maika zenbat bizi dituen tantoak. Horeretakoak, errenderiarrak. Imanol. Honegatik ez dut esango behintzat tongo egiten duenik, Mikel. Saiatu denok saiatzen zarete, baina gehien nik uste dut beldarraini igertze zaiola, saiatze hori. Begira orain ere, zuek ez duzu ikusten orain, baina makurtuta begiratu horratzean, nola dagoen makurtuta, zai aurkariak sakean noiz egingo, arreta osoa jarriz. Tentzioa jartzen. Bai. Tentzio ikaragarri. Niri horrelako kirularia gustatzen zaidak, Mikel? Niri bai, gabe. Dana emateuen hau eta. Dana, irabazi edo galdu. Badaki behintzat aldageleta. Begira, zekeinu, Aldageleta ez dira ese amango. Badirudi korrikan hartzen behar duela. Baina, erabat konzentratuta dago. Zai. Eta horixe da egin behar dena. Luze egin. Masei eta maika aldetxo lortu dute urdinek, baina helmuga oraindik urruti dago. Haueka barruan nahi, baina barruan lortu ez, txosta egin duelako. Josu Urkijo
Ondo, Julen. Azpia nola jo duen pilota. Bai. Horixe da azpian. Makurtu eginda jotzeko pentsa. Gainean, de? Gainean, Mucho jozu. hau ere ez da ederra. Oire bai. Hori ere gainean justu. Oine man negoziok. Baina, justu gainean. Gora. Azkenean gora eta oraingoan sorte desentea izan dute gorri. Bi orun jarraian, Bai. Julen, justuan txapagainia, jodi. Eta gero txarra jarri. Bi urdinak. Lurretik. Ze amorru. Hau, azken Oso txarra lurrena. edan, neiko hendik jozu. Eta azken honetan pilota gora joan zaio Imanoli. 12-16. Perfecto, Josi, perfecto. Eta aldatu nahian dabiltza, Beldarrain eta KVK itxuraz aukeratu dute. Urreko tanto honetan gutxienez ikusiko duguna. Eta ez erabili gabea, baina partidu honetan erabili gabea izango da. Berrik jabe. Hemen ere pilotak markatuta goten dira, ezta? Bere Zenbakin bat edo letran Bai. bat edo bai. Garrainek atera du justu barruan. Portraba egin dio Urtijok. Bai. Josu zabaldu eginda, horrek aiztotu du. Ondo, neiko Beldarrainen eraman nahia, baina eraman du. Ondo, baina. Imanol. Pelota gutxi jortetzen dek, frontizetik, Bai, pilota ezberdina ematen du honek. Bai, gutxi jortetzen dek. Gainean da, aukera derra du Josu. Ez du asmatu. Bai, edo hotza dago, edo berez ere ez da biziegi izango. Ondo, Julen. Etzan ba ederra. Aurez. Hori, ordea. Ez, azkenengo hau ez da lehen. Urdin biak ikusi ditugu lurrean etzan da, eta Bai. orain... Hau bildurrez, Bai. Beldurrez, bai. Bai, hor pilota motz zamar gelditzen zaioren atzelariari nik uste dut, bueno, pilotalekuaren erdien etzan da egotea, ez da pilotariaren gustuko izaten, baina batzuetan merezi du. Begira, nola zegoen. Bai, da gero dek atzeala jai lagundure, bai, lurrea botatze bai, atzelariak bildur gutxi jo, eta gero bizibilidade gehiago zekak. Eruan norbean gorputza zaitu eta atzeala jai pixa lagundure. Horrek esan nahi du batzuetan, Mikel, kontrolatzen duzuela kolpea, ez? Aurkaria edo lagun aurrean dabilelako. Bai. Batzuetan, Dudik ez euki. Bai, batzutan, askotan esango nian. Oso tanto luzia, oso bero onberdek, aurrian dakaken bat ez kontuan hartzeko. Esango beti, kaso puntuala base ez oso sartua honian, da tanto luzia, eta zenia itxuan, dute gaitu genia, baina ez, askotan aurrian bultu ikusten badek, betire golpia pixka gehatuten dek. Luzeegi, Manolek. Eta, beraz, biharren aukera bat. Horde, Manol. Mazazpieta, amabi. Era du, hau barruan. Beldarrainek, eraman. Eta pilota azkenean gora, joan zaio. Uste gore eguan eharra, Bai, zare aldera egingo zuen. Bai. Beraz, 13 eta 17 tarte txiki bat egin dezagun iragarkientzat, eta berehala izango gara berriz ere hemen Bilboko Deportibon, jakin behar baitugu Urkiak eta
Lujanek ze bikote izango duten aurrean hilaren 19an, finalean. Orain txarte. Arratsaldeon berriz ere pilotatzaleok Bilboko Deportibotik. Lautanturen aldea da markagailuan. 19 dituzte Urquijo eta Imanolek. 15 Gaubekak eta Bildarrainek. Eta oso partida polita ikusten ari gara. Partida estua. Lautanturen aldea estelako, alde erabakigarria, baina batipat erritmo hundian eta oso maila honean jokatutako partida, pentsa. Dagoeneko 326 pilotak jo dituzte eta izan dira 7 berdinketa. Eta tantotik tantora etena hundirik ez, eta tantu barruan pilotaka da ugari. Imanol. Ondo, Gaubeka. Ondo. Hor, Bai, Imanolek eskagiago egitea bazuela aurreko pilotaka dan. bai, bipaeta botatzen jundek eta etzako nahi bezala erten da gero Estebanei aukerako alagaziok eta gero ondo. Paeta bilatu bi, botara zintziok eta gero alantzaiak. Apa, Esteban, Masi eta beretzi, haupa Esteban, esaten dio Beldarrainek bere aurrelariari. Barruan izan dela eskatzen ari da, oso serio gainera. Gaubeka. Bai, ni pasa. Museiak. Bai, hortxe. Begira non dagoen Gaubeka, Begira, non dagoen Gaubeka? Bai. Hanka arrastoren gainean du. Beraz. Baina, epailek erabaki dute eta hala beharko du. Imanol. Erne boteari zabaletik zabalera. Hola, jetxiren pilota hori. Gaubeka. Zeitik astindu. Imanol. Garrez ere bastarra aldera, Imanolek ezkerrez bederatzi tarritik atera. Ondo gilean. Eta lasterrean Ona, oso ondo, mucho. Estebanek eta tantoa bukatzeko pilotaka da aproposa jo du. Josuk, baina oraindik ez da tantoa bukatu. Estebanek eraman. Ezin dute tantoa bukatu. Defentsa lanean ere bi bikoteko oso ondo ari direlako. Arruan luze, Imanol. Hau ez da hobea. Ondo. Nekarutan goitu ba. Jesus. Motiboa badut, Erosa pasatu. Hori ere barruan. Bai, horixe, bere burua saldu du era bat gainera. Dagoeneko lertuta daude. Bai, bukatzeko gogu ere, bai. Pilotaka da on xamar bat jotzen Bai. duenak, tanto egingo du. Bita otagoi. Ez? Barrura. Manol, orain honetan etzango dira. Gora! Ederra! Bai. Oso tantu ona izan da. Eta gogoratu, 51 pilotaka da izan dira 2 minutu eta 8 segundutan. Hori palaz ikaragarria da. Eta egia da, Mikel, materialak laguntzen duela. Egia da. Duela urte batzuetako materialarekin ez zegoen
2 minutu eta 8 segunduko tanto egiterik eta 51 pilotak da ere ziur ez. Baina materialak laguntzen duen bezala, beraien kalidadeak ere laguntzen du. Zugar, ja. Tantua izan de, benetan, izaten deba grabatu inberdian hauitakua, pelotak oso ondak, oso ondo jotakuak asko onditu, baina defentsa lanak bikainak, eta azkenian artendek tanto ba, ikusgarri, ja. Amazazpi eta emeritziko izan da hori. Eta, egia zen, behin eta berriz ikusteko moduko izan da. Eta segitzen du, 10 pelotak da tantoko atarbesteko hori. Hori pala izateko oso altua dek. Bai, da lehen esan dekena, geldialdi gutxi eta hola berdik, ikuste diat. Ikuskizuna emateko, eta gaur ikusten nahi gaitu. Zugar ikuskizuna, baina pelotarian parte handila hori dek. Geldialdi gutxi eta ritmo asko. Orain atxeden aldea hartu dute, ez da harritzekoa. Merezita. Bai, ondo merezia dute, garantzarik gabe. Perfecto, esaten dio. Bai. Eta nik uste dut arrazoia duela. Arrazoi dik, Josure... Tantoa galdu arren, bai. Zer. Nik uste da Laura gaidiala joku maila oso altuan jokatzen. Hortxe duzu Imanol. Bilbotarrak 6 tantu egin ditu, 6 tantu galdu. Beldarrainek parean duen atzelariak 2 egin eta 6 galdu ditu. Eta aurrelarien artean, 6 egin dituzte. Urkijok eta Gauekak 1 galdu. Estebanek 3. Josu 385 pilotak ala jo dituzte. 36 tantotik. Eta oraindik arrazostuka Esteban Gaueka. Julen Beldarrain berriz. Zinta itxaskor hori. Jartzen ari zaio palari. Estebanen palak ere bere burua ordainduta dauka eta nik uste dut omenalditxo bat ere orain hemen Bizkai aldean da, orain eta lehen bertsolari hona badaude eta Amurizaren alaba Miren edo Ekarri edo Igor edo Unai edo hauetako bat eta bota diezaiola bertso pare bat bala horri iskinetatik puskatuta gustoko pala zer den gustoko pala. Eta guen hori haustia gaina final aurreko bat, eta finalan bezperan da. Pala hori behar nahiko di, finala irabazi arte. Nola ala, nahiz da alde batetik puskatu eta beste aldetik puskidek. Nik uste dut bi aldetatik puskatuta dagoela. Hori dek. Baina alare, horrekin jarraitu nahi di, baina... Gauekak gustoko izango du, zalantzari gabe esku horretan duen pala eta naiz eta finalerako gustoko izan hortxe duzu, zuzen ere aipaturiko pala uste duzu bi aldetatik aportuta dagoela finalerako nahi duko luke baina final aurreko goritxe dauka hemen ez dago ezer gordetzerik barruan Izak oso arraro izan dek. Bai, errestua ere. Atzetik aurrera. Atzetik aurrera hori. Oso pelotaka da ona. Bai, nik uste palarekin pilota jotzera zijoala esker hormari ikutu egin duela. Julenek. Ezken unean. 37. Hortxe. Bai. Eta behin, bikote bagoitza bere pilotarekin. Bai, nik uste da urdinean, urdinean pelota bisixio dek. Bai, nik uste da argi ziok, Estebanei goitikan pasatzeko... Otra usada, Dentzi jori zinatek.
gero Imanol pelota bisitakin minaz bitenek eta Josure nola asko atzeatzen diren, ba frontizetik irtera gehiago sekak. Eldarrain, barruan da. Haubeka eman dio, hau oso txarra da. Oso txarra eman horentzat. Izan daitekeen txarrena bai. Mazortzieta hogei. Bai, ikusten duzuen bezala. Sakean nork. Bere pilota plazaratzen du. Mazortzieta hogei. Girua parean urdin. Eta Beldarrainen sakea. Ederra Resto, bai, ikusgarria. Gainean da Kampoa. frontizean bai barruan, baina Sake hona da, restu hau bia. Hogeita bat eta mazortzi. Egira, horrela bat behar eta sartu behar izan du eta egurrera kontrakantxara. Iez egin dio pilotakadak. Imanol. Ederra pilotakada. Gozo. Gozoa, hori da, gozoa. Begira, zer egin duen orain. Ezkerrez. Askotan aipatzen dugu bai, errebezez aritzen da eta ezkerra ez du bere mailako pilotari baten bera bezalako bere maila duen pilotari batentzat ezker honegia ere ez du ba. Begira orain. Korputzarekin lagundu eta nola jo duen eta intentzio guztiakin, Bai, barruti barrura. Oso, kontu hona, 19:21. Ondo Imanol. Ederki utxutakoa. Hori ere, jakin egin behar da. Gainean da. Imanol. Larri da biltzaba, larri. Haneo goian danak, Bai. Zenba pilotak da txapa gainean justu. Josu, indatxu, ez da ederra. Ondo. Neiko hendik. Bai, nahikoa bai. Berak edala petxoteko. Ai, motx. Bai, eta oraingoan ere, garbi asko entzun du Gaubekak nola esan dion, ez dakit zer Julen. Torri, esango zitxon. Bai. Baina ez du bote hona egin pilota horrek. Ez horrek ekaski. Uste baino motxo behintza bai. Agian pentsatzekoa zen jotako eragatik. Pilota etzela asko ibiliko, ezinezkoa da pilota asko ibiltzea eskuinez Imanolek jotzen duenean. Beti gora jotzen du, frontizera iristen bada, bale. Baina uste baino gutxiago atera da, hala ere. Hogeita bide, beretzi. Estebanek ez zegiraz. Ero barkamena eskatu zioz, movimiento batiko zian, o... Duzegi. Partida. Imanol. Hemean da... Barruan berriz ere. Gustu barruan. Bai frontizean, bai ezker orman. Erne horri ere, efektuak pilota estotu egindu eta
Barrura. Imanol. Endarrain. Txapara. Bai. Eta Beldarrainek tentazio ikaragarria izan du. Bai, baina gero botel azterrikan asmatu indik. Justo ya duda indik aireo botel azter, baina gero jakin ebasitxekian hor zabal inguruan zala eta ondo indik. Botel azterrikan sartzeko. Bai. Begira. Itxoin intzio. Bai. Oso ondo Beldarrain. Aurrak gainberren nik uste atzeak gaindi pixkat eta itxoin. Egia zan, barruan sartu ezkeo lantxarrak izango dituan, baina. Bai, baina berez ustea baino hobea da hori. Bai. Hau da, kolperik ere bota ez eta ustea baino hobea da. Baina asmatu egin du, Gipuzkoarrak. Eta horren ondorioz, berriro ere bitanturen aldea dugu, Bilboko Deportiboko markagailuak erakusten diguna. 20 eta 22. Imanol, honi ere labur xamar ditu zaio, baina bizkor harin ibili da. Berriz. Ai, bat ere indarri gabe gelditu da pilota hori. Eta naiz eta azkarri ibili den, hala ere, iristerik ez baitu pilotak berak bat ere laguntzen. Gero zabalaldea boti indik eta zabalaldea juten segidik. Bai. Hor, kaskoa ere galdu du. Baina eskerrak horri. Golpe txorkateko. Herri parean, ¿ez da? Venga, yo estás jugando perfecto, Perfecto, mejor no se puede. Venga, te ayudo. Venga. Lehenaz gain, ez dut pala peste zati galdu duela. Zurtarako ere, ez du galditu dena, orain honetan. 23 eta 20. Manole barruan. Hor da berriz ere eta pilota Ondo Josu, behartu da izan da hori ere. 24 eta 20. Josu oso partidu hona egiten ari da. Bai. Gainera Josu beti aurkari gogorra da. Esan nahi dute ematen duena baino gehiago jokatzen. Beti, nik ezagutzen dudanetik eta urte mordo bat bada ezagutzen dudala eta bai, zer ikusgarririk ez du egingo, baina beti hortxe da, beti. Eta oso kompletua de. Nesan ja, eskerra oso ona eskuila ere bai. Ze falta di pixkat ikusgarritasun hori, biparetak edo tantua bukau, baina bestela lan asko jendik. Ibilire bai asko frontoian, da oso kompletua de. Bai, baina 45 askotan iristen den botila dago. Imanol. 25 eta 20. Beharra berriz, Oso ondo Julen. Hau ez da ederra. Barruan hori ere Imanol denbora badu tokia hartzeko. Eta azkenean hain gaiztoa ez zirudiena. Ondo etorrik zaiolako, bera zegoen lekura. Bera ondo jarreta zegoen. Bai, da paretetik ondo ortendek. Askotan geho uste baino horrez edortzen nahi da nik uste diate pixkat relajatu iten nahi da orduan txe fallatzen de pelota. Ara, horrein nola eraman duen. Ardi Manol. Arruan. Arrez ere, atzelari bilbotarra. Agintzen nahi ditu kurdinak, Bai, horrein garbixan gainera. Bai.
Eta ez egite zute duten hor zalantza izan bien artean nork pilota jo. Imanolek uste dira deskatzen diola. Hogeita bat eta hogeita zei. Era bat, gorputzean sartutako izan da. Gaubekak Bildarrainek eramandakoa eta gero ez elkarrekin ondo konpondu. Josu Urkijo eta Imanol. Eta 474 pilotak da orain arte. Ia ordu bete bada, partidua hasi dela. Bai, astakeri bat. Zugarria da. Amalau pilotak da. Bildarrain. Luzegi. Beste aukera badu. Sake barruan. Ara. Ez da ederra. Ez da hori ere. Bai, eta zaten ari zaio Gaubeka atzetik aurrera jotzeko pilota zela. Baina nintzen nahiko urrutire bat zegoen. Bai, hor laugarren kuadruan izan deko hori, da... Zegila, Julientzak hori urruti xamar. Bai, nahiko urruti, bai. Bueno, hori inguruan zitxon behare bai, Eskatu izan balio eta... Bai, bulein bazitxon. Bai, behare hori inguruan. Baina askotan hor segundu batian. Gainean. Bai. Ez bazuen ala ematen ere. Ondo, Josu. Josu oso ondo. Bai, asko edek atzeatzen da Bildarrainek asko edek fortzatzen. Eta partidua final aurrekoa oraintxe dago. Bai. Krak egiteko zorian. Duela 3 lautantu egon naiz pentsatzen eta esatekotan gainera. Itxura duela honek aurrera ere horrela egiteko partidu honek. Ez zen ikusten bikote batek, baina nekea azaldu ahala tantoak laburragoak eta hautsak gehiago izango dira. Ritmo hortan da horren beste pelotaka da ezinezkoa dek 45 nola iristia. Eta gaitu bitzeiten, ja 1000 pelotaka da. Hau ziberazio, oain olaizper. Biletako bikoten bat berak aingoik. Bestia pixak orak aingoik, noski, baina bestia berak aingoik. Bai, batek bera egiten duenean, bestak ezerra hundirik egin gabe gora egin joidu. Urkijo pauso aurrera egin du, baina atzelariari utzi dio eta merezi zuen usteak. Erra pilotaka da hori ere, oso luzea. Eta gero bi hauek elkarrundu hartzen dut. Bai, da Josu adibidez deka aurrelari bat oso ondo atzelari jai hori oso garantitzu badek. Pelota txarrak endu da gero on asko usteziok atzelari jai. Hori atzelari jai asko eskertze diau. Azkenian hori dek bilan arteko elkarlana eta azkenian dek atzelari jai pixkat behaire jokuan sartu arazi edo... Eta lana erraztu. Hori dek. Imanol, ara. Ez egia da, botatzen junta. Ez dut uste. Gainera, indar horrekin. Bai. Ez dakit. Haundia eman dio eta pilota gainera oso behetik. Eta aurrelarientzat arrisku izan da. Hori ez egindako izan da. Gero agian pilota berak uste baino gehiago zabaldu da eta... Baina betikan eman ziok eta luze da luzatzea jungala. Hogeita hiru eta hogeita bederatzi. Zakez, bi Bildarrainek.
prest da, hirugarrena lortzeko. Orain eskatu egin Beldarrainek eta... Ez dio gutxi. Ez dio gutxi. Imanol. Ondo, pelotaka zona, eskerretik eskerrea. Hori ere hor dabil. Imanol. Jo, ez. Era, jarri zen da. Mucho Julen. Imanol. Kanpora. Oso ondo defentzan Julen guaine, Bai, eta ezkerrez aritzen den pilotariak badu hori. Besoa libratzen badu, barrutik barrura pilota ondo mugitzen du, baina pixka gainera, pixka etortzen bazaio, orduan kanporako bidea hartzen du bideak, pilotak. Hogeita lau eta hogeita bederatzi. Bosteun pilotagadatik gora dagoeneko. Bosteun eta 8 pilotaka da zuzen ere. Eta hor nunbaiten iskutatu da. Pilota Txurazagoren nekatu egin da. Deskantzon bat, nahiko zian horreko. Beldarrain. Zadu, erdikoa. Gaueka. Gora. Batzuetan eutxi egin behar zaio pilotak adadi, Manol, beti ez dago jotzerik. Eta ez daude, hain urruti. Ez dio, armatzen duke, zeo zeitzeiten dinia, justu aurkakua gertatzen dek. Artekaria guztura egongo ditu gurekin. Bai. Gero Gabonetan urde azpiko bat edo bideliko zigutek, eta... Bai, partidua... Itxura usteko azitxakan. Bai. Ara. Oso. Ara. 26 eta 20 bederatzi. Sake ziru, Beldarrainek. Eta pilota berriz ere, hor da. Atzeko txoko horretan. Eta barruan, eta zarera. 26 eta 20 bederatzi. Beldarrain. Atzera egin behar korrika, hori ditzaile gustatzen pilotariei. Baina fondo nantziok, No, Esteban. Pelota txarrak enduzio bilenei, Gainean, ez? Espira. Hogeita zazpi eta hogeita bederatzi. Eta palak badu hori. Une batetik bestera. Partida aldatu egiten da. Eta Erne, orain. Erne atzetik aurrera datorrenak beti beste ilusio bat izaten du eta. Josu. Imanol. Ez da txarra. Ondo Julen. Imanol berriro ere. Horrek ere, 3 lorden bazituen. Esteban, UBK. Gara, Mucho. Eraman Imanolek. Arruan luze. UBK. Era bat gozatu gabe, baina era bat behartuta da ditza urkariak. Negozio horrek. Eta nahi ematen di horrek. Hau ez da ederra. Ez
Josuretzat eta ez Imanolentzat ere. Partziala ona, Zazpita dut. Eta lehen esan duguna, guk alde batera partida apurtzen ari otezen pentsatu eta orduan txebesteak eta Manol, Mikel, ikuste aldek zenbat diro ahorratzen dugun, zenbat diro gordetzen dugun, ez jokatzeagatik. Ezta? Gauza, positiboa, ilusio behar dira eta positiboa da, geldirik egon da asko zobea dela, hortan zalantzarik etzazuela izan. Ikuste dut, zuek ere gurekin bat, zinetela horretan, ezta? Zazpitantoren aldea urdinak, hobeto jokatzen, konfiantza ikaragarriarekin, esperientzia nahikoa duten bi pilotari dira. Esteban eta Julen zalduta bezala edo ezinean bezala. Zazpi eta utxeko partziala eta markagailuan 28 eta 29. Gol asmatu. Eta gainera zakea. Beldarrainek zuezak ezunek tanto egin edo ez egin gehienetan bine egiten duela. Kanpora Ez, luze egi hori da. Beare bildurrez itxon, Berak ere nahiko beldurri izan du bai, baina pilotak botea barruan egin du. Hau da, kantxan egin du, baina arrastotik atzera, beraz, beste aukera bat. Hau ere barruan. Hau barruan, hobeto zan da. Estebanek partida final aurrekoa berdin dezake. Baina oraindik ez du lortu. Imanol Gozo behartuta Urkijo berriz ondo Julen haure bai agarra pilotaka da Julen Imanol Ez da txarra, eutxi ordea Beldarraineko ni ere. Estebanek orain zer, orain Urkijo atzelari eta pilota zeruetara 29 inork uste zuela berdik eta iritsi zaigu Bilboko Deportibora. Har dezagun beste tarte txiki bat iragarkientzat, hemen emozio ikaragarria da eta. Arratsaldeon berriro ere pilotazaleok zer ikusten ari garen. Gauza harrigarria ikusten ari gara. 12 eta utxeko partziala egin dute Gauekak eta Beldarrainek eta une honetan markagailuan 34 eta 30 dira aurretik, gogoratu, 21 eta 29 izan direla Urkijo eta Imanol agintari, baina pilotarekin asmatu, jokoan asmatu, denean asmatu, eta lehen urdin garbia zirudiena orain erabat gorritu da artekarien oiuak bezalaxe. Bai da, Julen. Julenen lan azpipanatuko nian, izugarrizko azkenengo partzial hontan izugarrizko joko edek erakusten. Ikaragarria eta pentsa, pilotakada bakarra falta da, 600 pilotakada osatzeko. Eta orain ematen du, Urkiak eta Lujanek, Esteban eta Julen izango dituztela aurkari, gentiezinek dirudite baina, behin gertatu bada, agian bat ez gertatuko. Bai, da guain konfiantza izugarriak induzituk, baino leheno bestiak, bai. Baina guain, bai Esteban da Julen esango nian zigok izugarri. Dan azartzen zako defentzan oso ondo, pelota aztintzen, zakatzen bai. Eta
orain badakizu, Urquijok eta Imanolek berriz buelta eman nahi partidari eta berriro erotu dadila, eta Gaubekak eta Beldarrainek behin egin dutena egin eta gero eutsi nahi aldeari. Ez dira hemen lan errazak batzuentzat eta besteentzat. Imanol pilota goian da. Hori ere ez da pilotaka da santo izan, baina Nik behenik. eta orain, hori ez du eramango. Hori ez da eramaterik. Intentzio ikaragarria ipini diolako oraingoan ere Esteban Gaubekak bere pilotakadari. Eta beraz 36 Gaubeka eta Beldarrainentzat. Eta partiduak dagoeneko ordu bete eta 18 minutu baditu, baina ez pilotariak asko egon direlako. Lan ikaragarri egin dutelako baizik. Antxale gortzen ari dira, Beldarrainaren presta. Sakerako. Ea asmatzen duen. Beldarrainek sakearekin 3 lortu ditu orain arte. Esan dizugu, aritu garen lagu. Zeipat bai, Julen, eta bai, nik uste dut baietz, eta ez duzu balan erraza izango, eta horrela, bide erdian da. Aldatuko zian, lau inda partidaz. Bai, horixe. Gaubekak, barrura, eutsi egin dio dantoari, ondo gainera, Urquijok. Ondo. Gainean. Gaiztoa oraingoan ere. Eta oraindik eta gaiztoagoa. Hau. Hori ezinezkoa. Ezinezkoa erabat. Ezinezkoa erabat. Eta partidu guztian zehar ari da bere kalitatearen zartzeladak banatzen Esteban Gaubeka, baina partidu horretik aurrera hobeto ari da azeran baino. Bai. Azeran ere ondo, baina egit txispa hori falta edo tanto bukatzeko kutxu hori falta, eta orain berriz. Hombre, ikusi berdek bestiak jokatzen jela. Baina guain, bai da, nik Julen azpimarratuko nian, Esteban onda ide, baina izugarri ikuste diat Belda. Hor da berriz ere gaizto askoa. Oso ondo jarri guain elekuan. Eta berriro puskatu dekela ematen dik, Bai. Da urdinak epizka burumakur, da konfiantzik gabe, da betikua. Batzuk hasita eta beste batzuk. Ara, barruan. Hor... Sorte pixkat. Ba, pixkat edo puskat, ez dakit. Bueno, baina ala izaten de, behin dana alde dakakenian. Begira, botean nun egin duen, barruan, zalantza hundirik gabe. Eskuak zabal egin da, lagundu dio pilotakadari Beldarrainek. 29 eta 31. Gora. Nork esan behar zuen hau? Nik ez behintzat, egia esango dizuet. Emeretzi eta bi. Bai. Emeretzi eta bi. Partida nola zijoan ikusita, nik uste hemengo veteran nuek ere ez zutela horrelakorik espero. Urquijo. Estuera bat asmatu, baina tantoa lortu du, nota gelditu egin delako. Erne. Imanol pelota aldatzea ziek, bai, zehose berrilla nahi du. Berria, okarra edo karratua. Zehose aldatu bintzat. Askotan aipatu dugu eta gaur ere aritu gara, bikote bat pixkat jaizten denea bestea asko igotzen dela. Ez da askotan izaten nekiaren bakarrik, baizik eta joko boladak egoten direla, ez bakarrik. Ez bakarrik tantoaren hilabete baten barruan, baizik eta partida baten barruan ere bai.
Konfiantza eta burua eta dana. Manol. Ean da erne efektuari. Ondo. Osatu gabea. Mucho. Hori ere gainean da. Asko ideke dilen, Eragarri, ari da pilotan. Eragarri. Hori ere gainean da. Gorputzera sartu zaio. Gaubekari. Barruan luze. Imanolek eraman. Gora. Hogeita hamairu eta 40. Horren izan du aukera. Errebote inguruan jartzeko pilota. Gaubekak baina. Gorriak ere. Noski. Nekatu dira. Erritmo honetan jokatuta. Eta 600 eta 50 pilotak jota gero. Nekatuta gotea. Normala da. Imanol. Era du Duzegi. Beste aukera bat. Imanol berriro ere. Gainean da. Julenek erantzun. Imanol. Motz, labur. Bai, era bat gainera. Era bat kenditu zaio. Bigarren botea manzio. 34 eta 40. Eta guk hemendik pare bat minutura. Pausuan eman beharko dugu ano eta aldera han gaur derbia delako. Reala eta Real Union aurrez aurre izango direlako. Baina ez beldurtu partidaren azken emaitza eta azken tantoak ikusteko aukera izango duzue. Atxeden aldian. Guk hemen jarraituko dugu gure kontaketarekin eta itxuraz Gaubekak eta Beldarrainek aurrera aterako duten partida honen azkena derbiaren atxeden aldian ezagutu ahal izango duzue. Momentuz, 35 eta 40. Bai da, susperraldi txiki bat. Bai, ematen du lanzailenak egin dituztela Gorriek, baina ez zalantzarik izan, lanzailenak azkenak izaten dira. Bai, 45 da tanturik zailena. Nahiz eta batzuetan nahiko erraz egiten den. Baina oraindik badute finalean izateko itxaropena Urkijok eta Imanolek. Badakigu final horretan hilaren 19an hemen Bilboko Deportibon jokatuko den final horretan izango direla Urkia eta Lujan, baina haiek aurkariak behar dituzte eta gaurko garaileak izango dira Arabarraren eta Kubako atzelariaren aurkariak final haundian, ibitako txapelketako final haundian. Azken tanto duxe bizi dezagun, momentuz 37 eta hemen bueltan 40 eta lehenaz gain emozio handiago izango ote dugu txanpa bukaera honetan. Eta hau bai azkena. Imanol lenzakea. Arruan da. Gaubekak eraman. Gainean da hori ere. Eta zan bezala tantonekin agur izango dizugu, baina gogoratu partidaren derbiaren atxeden aldian ezagutu ahal izango duzue azkenean nola bukatzen den hain dotorea eta ederra gertatzen ari den final aurrekoa.